Jaun Andreo, kaixo eta ongi etorri guztioi Donostiatik. Bertako irudiak dira oraintxe eskaintzen ari gatzaizkizuenak. Bertako udaletxea eta beronen aurrealdean dagoen alderdi eder. Lorategi zoragarria beti koloretsua izaten da, baina gaur are koloretsuagoa. Urtean kolorerik baldin badu gaurko honetan izaten du San Sebastian egunez. Eta begira, zeinen irudi ederra zerutikako ikuspegi honetatik. Benetan, angelu ederrak ari zaizkigu gure dronea eskaintzen, bertan dira une batetik bestera, gaurko protagonista izango diren neskamutikoak orotara, 4.625 neskamutiko, eguerdiko 12ak noiz iritsiko zain, orduaentxe emango baitiote hasiera beren desfileari. Horixe da, ondorengo minutuetan eskainiko dizuegun emankizuna, hortxe da Donostiako bandera masta nagusi horretan, une batetik bestera horri izango dira, aur danborra da honetako protagonista nagusiak, baita Donostiako agintari nagusia den Eneko Goia alkate jauna hortxe ikusten ditugu, generala, laguntzaileak, danbor nagusia, eta hortxe da bertako lorategi aurre horretan, Joseba Olagarai lankidea ere, gure protagonistak bertatik bertara ezagutzeko aukera emango diguna. Joseba, egun hon eta ongi etorri zuri ere. Egun hon daizula bai, Imanol eta ikusentzule guztioi, hementxe gara Dottore Demonio jantzi gara gaur, gaurko egunak eskatzen duen gisan, eta hemen gara aurren, gaurko protagonisten ahotsa biltzeko mikrofono hartuta. Alderdi eder gure gibelean, kasik 5.000 aur gaur protagonista, polika dira arrimatzen, guainik batzuk inguruko karrikan daude, Hernani kalean, etorriko dira guztiak, eta hemen, udaletxeko plaza honetan, elkartuta joko dute danborra denak elkarrekin. Burrumba hots ederra espero da, eta hemen protagonistetako batzuk hor daude generala, hor goian, generala, eta laguntzailea, eta ikusten ditugu Moriartikoak ere hor daudela, ikusten den irudia, baina zuzendariak hor daude, Imanol Pradales lehendakariare bai, bertze hainbat bururekin batera, hortxe dena prest, minutu gutxi batzu bertzerik ez dira falta, hau hastear da, eta gu hemen egonen gara, gaur egiazko protagonistekin mintzatzeko, gaurko aur danborradako, aur guztiekin. Ederki Joseba, hortxe izango zara bai, gaurko protagonisten ondoan, euren iritziak, euren sentimenduak bilduz, eta geuk noski horien berri eskainiko dizuegu. Ez da txantxa gaur hemen bizitzen ari dena, eta une batetik bestera indarra handiagoz biziko dena. Umeon, neskamutilon, irudioak, aurpegiak ikusi besterik ez da, emozioa, urduritasuna, guztiak bat eginik dituzte, eurentzat egun handia da gaurkoa, ziurrenera urteko egunik seinalatuena, eta aipatzen genuen bezala, hortxe dira, hemendik ordu erdi pasetxora, aurtengo urrezko danborra jasoko duten kideak, Moriartiko partaideak ikusten ditugu, hortxe dira, Jon Garaño, Aitor Arregi, Jose Mari Goenaga, udaleko eta Jaurlaritzako ordezkariekin batera, balkoi nagusi horretan, unkituta daudela adirazi ziguten atzo gauez, bandera igoera ekitaldian euren hitzak jasotzeko aukera izan genuen. Eurentzat gorena dela urrezko danborra hau jasotzea, ez alferrik, 25 urtean zehar egindako lan bikaina da, nolabait gaur hemen sari moduan urrezko danbor horrekin jasoko dutena, 2001an hasi ziren Moriartikoak euren langintzan, produkzio etxea da Moriarti, eta molde desberdinetako ekoizpenak egin dituzte urteotan guztiotan zehar, film luzeak, laburrak, dokumentalak, telesail bat ere bai, eta 12 erdietan egingo da urrezko danbor eskaintza hori, geuk ere sartu irtena egingo dugu, udaleko pleno areto horretara, urrezko danbor emate ekitaldi hori zuei eskaintzeko, baina orain hementxe ditugu protagonistak, neskamutikoak eta erdiko balkoi nagusi horretan, gaur hemen agintari izango ditugunak dituzue, generala, Gari Perez Gartzia,
laguntzailea, Aia Ranlouan, eta beranduxeago, hortxe ikusten duzue erdian, hortengo danbor nagusia ere, Ander Alustiza Saltxamendi, Masorrain ikastolako da berau, generala eta laguntzaileak berriz, Arri Berri Oleta ikastetxekoak. Joseba Olagarai, hortxe ikusten dugu eneko Goia alkate jauna ere. Joseba Olagarai, norbait baduzu alboan, ez da? Bai, jendea unitz dugumen ondoan, dendenak pres eta urdurire bai. Guantxa hasiko dira, isil gaitezen entzun dezagun. Aurkezpena izango da hau, talde bakoitzarena. Honetara, hemendik minutu gutxi barru, Donostiako martxa entzutean, zuen danbor, kupel eta erradak gogorra astintzeko momentua iritsiko da. Baina lehenik eta behin, ikastetxe eta elkarte guztiak hemen zaudetela ziurtatuko gara. Euskal Bilera! Gogoratu. Aldapeta Maria ikastetxea! Orotara 45 konpainia direla. Lasalle ikastetxea! 38. Sagrado Corazón Mundain ikastetxea! Ikastetxe ordezkatuz. San Ignacio Jesuitas ikastetxea! Horietatik 7 konpainia baitituzte. Hipika elkarte realeko lantzariak! Herri ametsa! Eta ikusi eta entzuten duzuen moduan. Biteri Zuaizti! Bakoitzaren izena entzun orduko. Arantzazuko amak atekesia Atotxa Egia! Izen horren jabe den konpainiak. Mendiola ikastetxea! Danbor eta upelak astintzen ditu. San Luis Lasalle ikastetxea! Maria Reina Eskola! Erain Eskibel ikastetxea! Jakintza ikastola! Altza Herri ikastetxea! Herrera ikastetxea! Ekintza ikastola! Santo Tomas Liceoa! Deutsche Schule San Alberto Magno! Zurriola ikastola! 26. da Zurriola ikastola. Elaienea! Elaienea urtengo berrikuntzetako bat. Salesianos Donostia! Gero aipatuko dugu zehazki, zergatik. Merigor ikastetxea! Imanol, zerrenda osatzen duten bitartean, erakutsiko dugu momentuko irudia zeinen, zer begira zenbat edabide hurbiltzen garen hemen, erakutsiko dugu irudia, argazkilariak, kameralariak, denak prest, noiz hasiko damorra da hau, ofizialki. Eta buelte eman da, bitartean izatuko gara, guaina ipatzen ari diren ikastetxe horietako batzurekin, adibidez, egunoz, du nongo azara? Ze ikastetxetako azara? Zurriola. Zer moduz? Ikastola! Urduri, gogotsu nola zaude, gaurko damorra darako? Urduri. Bai? Bai. Espalditik urduritasun horiekin? Bai. Zer egingo duzue gaur? Pues, Ibai ikastola! gauza asko. Gauza asko, eta politak, Bai. Gozatu, Zu nongo azara, eta zure izena zein da? Sofia Zintzen. Ikastola! Eta eskola Colegio Aleman. Colegio Aleman, eta zure lana, zure papera zein izanen da gaur? Pues, kolegioa titulatu. Ikastola, ez dakit. Eta ongi pasa ez da? Bai, ongi. Hortxe, batzuk hemen, eta segituko dugu, ikusten, momentuz, hau da, gune-gunea, hemen dago protagonismo guztia, dena prest dira, eta zerrenda osatu bezain pronto, abiatuka da, 2008 aur damorra da. Eta begira, helen esaten genuen, irudi zoragarria dela droneak. Eta adi, hortxe dugu eta... Hemendik ikusten den irudia. Zenbat jende, eta zenbat kolore. Oinge etorri 2025ko aur danborra dara. Aurten, Arri Berri Oleta ikastetxeak du zuen aurrean egoteko ohorea San Sebastian egun honetako aur danborradari hasiera emateko. Nuestros nervios se han mezclado con una gran alegría por tener la responsabilidad de dar el inicio a esta fiesta. Tenemos que dar lo mejor de nosotros, porque lo que vivamos hoy no se nos va a olvidar nunca. Azken hilabeteetan, gaurko eguna prestatzen ilusio handei saritu gara guztiok. Eta orain da gure lana ere erakusteko momentua. Festa hau donostiarrak garaile aldarrikatzeko da, eta bertara jende guztia gonbidatu dago parte hartzera.
gazte naizar, hemengoak eta hangoak. Disfrutemos de esta fiesta inclusiva, en esta ciudad inclusiva, uniéndonos todas y todos y recorriendo las calles con un único sentimiento y un único sonido, el de nuestros tambores tocando las marchas de Sarriegi. Bete ditzagun guztiona eta guztiontzat den gure hiria danborrotzez. Auzo guztietan entzun daitezela. Hautzatik Antiguora, hiri honetako kale, parke eta eskola guztietan. Egun polit eta berezi hau zuen familia eta lagunekin disfrutatzea espero dugu. Danborra da denona eta denontzat da. Jo ditzagun indar handiz gure danborreta kupelak. Gora Donostia! Ba hortxe, mezu argia! San Sebastian eguna guztiona eta guztiontzaten eguna dela, hortxe adirazi digute, generalak, alkateak, Gari Perez Gartziak, Aia Ranlouanek, Lier Jimenezek, Ane Gardonek, Irati Lopetegik, eta Ander Aluzizak ere bai. Hortxe ba, bertso eta guzti, euren hizketaldiari amaiera emateko, mezu garbia guztio gara Donostia. Segidan, Donostiako eta martxa San Sebastian entzun eta joko dugu. martxa Guztion gidari aurtengo danbor nagusia 11 urte betetzen dituen egun honetan gainera. Amazorrain ikastetxetik, Ander Alustiza Salsamendi. Zuekin Donostiako martxa. San Sebastian martxa une batetik bestera Jaun Andreok. Hortxe dugun danbor nagusiaren agindutara. Ander Alustiza Salsamendi.
Hortxe jaun Andreok, aur danborradaren hasiera unea izan da huxe, Raimundo Sarriegiren San Sebastian martxa joaz hasi dute, eta orain, esan bezalaxe, entzun duzuen moduan, aintzinako ereserkia 8ko zoragarria eskainiko digute. Hortxe dira, balkoian, aur danborrada honetako agintari nagusiak, eta hortxe 8koa. Luis. Bai, Joseba, aurrera norbait baduzu alboan, ez da? Bai, hemen dauzkagu, etorri pixkat, Gari, etorri, mesedez, Gari, aia, bai, eskapatu zaizkigu. Barrapanadan joan zaizkigu, bueno, geroxa barrapatzen ditugu generala eta bere laguntzailea, ez da posible izan. Ea ba, Joseba, gero eurekin hitz egiteko aukera izaten dugun, bien bitartean, 8koa entzunaz jarraitu behar dugu. Eta jaun Andreok ikusten duzuen moduan, jadanik abiatu dira lehendabiziko konpainiak, Ipikako zalditxoak Hernani kalean barrena abiatuak dira, Euskal Bilerako kideak, bezalaxe, hauek dira, desfilearen lehendabiziko atala osatzen duten konpainiak, eta begira ezazue, gaur Donostian giro aparta dugu, une honetan 13-14 graduko ozberoa, eguzkia indartsu ari da tiztiz egiten Gipuzkoako hiriburuan, eta ikusi besterik ez da kale bazterrak nola dauden, nagusiki danborradak, aur danborrada honek erakarrita, eta eguraldiak lagunduta ere bai, noski, hortxe danbor nagusia, Alkate jaunarekin eta kultura eta euskera zinegotzi den Joni Sausti jaunarekin, batera Joseba, hola garai, orain baduzu norbait, ez da? Ba, hemen txago de bai, poliki, danborrak astintzen ari dinamek pixka datxedenen hartzen, zer muzikote? Oso ondo. Zuen izena zeintzu direte, no zeire kastetxetakoak zarete? Amaraberri Ferreria, eta ni Telma naiz. Eta zer moduz, entxeguetan eta aspalditik aritu zarete? Bai. Bai, asko. Eta nola bizi duzu gaurko guna, zer da zuetzet hemen danborra, bueno, kasu, bai, danborra jotzea? Oso polita eta oso ondo. Oso divertigarria. Amets bat betetzea da, hemen jotzea. Bai. Segi horretan, ez dituzte distraituko, venga, dena jota joari dira, entzu ditzagun, Doinu, ezagun hauek. Ba bai, segi dezagun entzunaz, Amaraberri Ferreriasko Telma eta laguna hortxe ziren, eta hemen, iruditan, Aldapeta Maria ikastetxeko konpainietako bat bi dira, hor ikusi du Jose Izmendi bertako zuzendaria ere, bertako neskamutikoen ibilbideari arretaz segiz, gainerako arduradunak bezalaxe. Lehen aipatu dizuegu, gaur orotara 55 konpainia direla, hemen esku hartzen ari direnak, 28 ikastetxe ordezkatuz. Hor ikusten ditugu lehendakari jauna Imanol Pradales jauna, Donostiako alkate jaunarekin batera, eneko jaunarekin batera berriketan, festa hasiera honetan, eta euren aurre
Aurtengo danbor nagusia den Ander Alustiza Saltzamendi. Gogora ezagun 12:30 egingo dela urrezko danbor emate ekitaldi hori, eta bertan izango dira agintari nagusiak, eta Joseba Olagarai baduzu beste norbait alboan. Amara Berri ikastetxeko neskako herria autopatu dut hemen, pixka bat atxeden hartzeko probestuko dugu eta 4 galdera egiteko. Bueno, zuentzat zer da San Sebastian egunean danborra jotzea, kasuntan barrila jotzea? Ondo pasatzea eta eguna pozik pasatzea. Ondo pasatzea eta disfrutatu eguna. Zenbat urte dituzue eta zenbat aldiz hartu duzue parte danborradan? 11 urte ditugu eta zegarren mailan gaudeta. Txikitatik parte hartu duzue? Ez, nire lehenengo urtea da danborradan. Wow, eta nola bizi duzu? Oso pozik nago eta medaia bat daukat. Ze ona, bueno, ze dotore jantzita, zuen arropa zergatik da horrelakoa? Urpekariak gara. Eta ez dakiten entzat zer da urpekari bat? Ura eramaten du. Zuena barrilletan. Bueno, segi, kantu bukatu baino lehen, eskerrik asko, kuadrilla. Guantxe bukatu da, venga, hortxe, txalo zaparra da. Haizu, hau jendeketa eta ze emozioak gehienak ere sekulako ilusioz bizi dute gaurkoa Imanol. Edozein adin delare, hau egun izugarria handia da, Bai, horixe, San Sebastian egunak badu bai arrobia ziurtaturik, urtero sekulako jendetza biltzen da hiriko bazter guztietan, eta aur danborra da honek ere zenolako aur kopurua biltzen duen, ikaragarria da, eta esaten genuen moduan, urte luzetarako bizia izango du bai, San Sebastian egunen honen ospakizunak, eta danborra da ekitaldi honek berak ere. Amara Berri ikastetxeko ordezkariak genituen lehen, 34 eta 35 jarren postuetan aterako dira Amara Berrikoak, eta lehen genioen moduan hori esek dira gaur hemen bi konpainia izango dituzten 7 ikastetxetako ordezkari batzuk. Besteak, Aldapeta Maria ikastetxea, La Salle ikastetxea, Sagrado Corazón Mundaiz ikastetxea, Jesuitak ikastetxea, Ekintza ikastola, Santo Tomas Lizeoa, eta lehen aipatu dugun Amara Berri ikastetxea dira. Hementxe dugu, hain justu ere, Mundaiz ikastetxea, hauek La Salleren ondoren abiatu dira. Lehen da bizi gogoratu, Itikako Zalditxoak, ondoren Euskal Bilera, Aldapeta Maria ikastetxeko 2 konpainia, La Salleko 2 konpainiak, eta hauek Mundaizko 2 konpainia. Joseba Olagarai, aurrera! Eguneko protagonistako batzuk hemen dauzkat, kuadrilla hau, bakoitzak bere papera, bere pertsonaia egiten du. Egin dezagun zerrenda txiki bat, jakin ditut zuen izenak, eta bakoitza zer zarete. Irati eta Ease Ederra naiz. Ease Ederra. Ni Aroa naiz eta Batelaria naiz. Ni Magi naiz eta Inuea naiz. Ni Jon naiz eta Hartzailea naiz. Ni Joar naiz eta Hiritarra naiz. Ni Marta naiz eta Irulea naiz. Ni Alaiz naiz eta Orketaria naiz. Bueno, zenbat pertsonaia gaur, ez dakizutako bakoitzak zer egiten duen. Adibidez, Easo Ederraren papera gaur, San Sebastian egunean zein da? Igo karrozara eta Agurtu jendea. agurtu bai. Hori da, Jendea eta disfrutatu. Guantxaterako zarete, urduri zaudete desfilerako? Zer? Urduri zaudete desfilerako? Asko, bai, asko. Atzo gauean lo egin duzue? Bueno, pizkat, Gutxi jamar. bai. Zuretzat amets bat betetzea da gaur hemen egotea? Bai. Zergatik? Lagunekin egoten naiz eta karrozan ateratzen naizelako. Hori ez da egunero bizitzen, ez da hori gauza berezia da. Bai. Nola aukeratzen dira pertsonaia hauek? Ez dakiten entzat azaldu, zozketa egiten da, edo zein da sistema? Zozketa bat. Nola da zozketa hori? Batzuk jartzen zuen bere izena bere pertsonajean eta egiten zuten zozketa bat eta zegoen numeroekin eta tokatzen zaiona, pues, da bere pertsonajea. Zuek zorte dunak izan zarete, ez da? Ze dotore jantzita denak, pozik zaudete zuen arroparekin? Bai, bai. Niretzako oso polita da. Bai, ez da, eta ni nola ikusten hau zuen, dotore? Bai, oso dotore.
Gaur dena dotore gaude, gaur egun dotorea baita San Sebastian eguna. Kuadrilla, eskerrik asko, Segi zuen lekura, zerrapatu dituguna eta esan digu etortzeko, baina, bueno, joan zuen lekura. Eta erraituko dugu, protagonista gehiagorekin solasten, gero isago eskatuko dugu berriz pasoa, Imanol. Ederki bai Joseba Olagarai, orentxe jesuitetako ordezkariak ikusten ditugu, 8. eta 9. konpainiak osatzen dituztenak, Hernani kalean sartuta. Eta Joseba, orentxe zuk elkarrezketatu dituzun horiek, gaur hemen, Donostiako hiritarren ordezkaritza osatzen duten batzuk dira, eta ez dira gutxi, orotara, langintza horretan gaur hemen ari direnak. Lehen aipatu ditugu, agintariak, danbor nagusi den Ander Relustiza, generala den Gari Perez, laguntzailea den Aia Ranlouan, alkate den Lier Jimenez, notarioa den Ane Gardon, eta orentxe, zuk elkarrezketatutako Easo Ederra, Irati Lopetegi, bidama ere badira, Maialen Kasasola, eta Irati Erkizia, batelari bat ere bai, Aroa Lizarraga, arrantzalea Mikel Erkizia, Mai Martinez Inudea, Jon Narbaiza Artzaina, Berta Milan Irulea, Oier Sanz Dendaria, Alaitz Gartzia Urketaria, Mandazain lanetan berriz Kilian González, bi hiritar dira hemen lan horretan dabiltzanak, Alba Soto eta Joar Perales, eta Palafren zainak berriz 6 dira. Iban Kajigos, Mare Lizarraga, Leia Llamazares, Irati Llamazares, Marko Milan eta Jan Mortzillo. Hauek guztiak, esan bezalaxe, Donostiako hiritarren ordezkaritzan direnak, eta hemen iruditan ditugun hauek, Ipikako lantzariak dira. Hauek ere urtero hementxe izaten dira, zaldi gainean, oso ikusgarria da euren ibilera, entzegu desente eginak dira, zaldi gainago honetan ibilbidea egiteko zaldiak mendean hartu beharra izaten dute, laguntzaileak ere izaten dituzte hor noski, baina zaldientzat ere ez da erraza gaur hemen inguruan duten jendetza hau guztia kontutan hartuta lasai antzean ibiltzea. Horretxe ikusten duzue urduritasun puntuarekin bakarren bat ere nola den, eta esan bezala Ipikako lantzariak hauek gaur ibilbidea osatzen duten 10. konpainia osatzen dute. Joseba Olagarai, aurrera beste protagonistekin. Egunon, kuadrilla, zer moduz? Ondo. Ondo jo duzue edo kaso onditik egin gabe? Ondo. Bai. Zema denbora noiztik aritzen zarete ikastetxetan Donostian entxeguetan? Pues, ordu bat. Noiz hasita? Duela zema denbora? Pues, abenduan, edola. Hilabete oso bat? Bai. Nola jotzen duzu, jo pixka guk ikusteko, badakizu erritmoa jarraitzen? Bueno, ongi xamar, aizu zuen arropa berezia da, norbaitik azalduko dit, ze mozorro, ze arropa den zuena eta zergatik den hau? Zer? Norbaitik azalduko dit norde ze arropa den hau eta zergatik den olakoa? Napoleon, nortzen Napoleon? Franco bat. Francesco bat. Soldadu bat, eta bere arropa duzue, zenbat medalla hemen ez da? Hau ez zergatik? Medaiakoa atera dugun eta botarakoa. Eze ikastetxetakoa zarete? Amaraberri Morlands! Bueno, esango dugu elkarrekin gora Donostia? Venga, bat bita iru! Gora Donostia! Gora Donostia gaur hemen goiua batean eta bestean entzuten dena oso ondo Joseba Olagarai, Amaraberri Morlandseko ordezkariak ziren horren haintxe elkarrezketatutako horiek, nozioa gainezka horiek ere, Herri Ametsa ikastolako neskamutiko hauek bezalaxe, Herri Ametsakoak 11. konpainia osatzen dute eta hauek 12. osatzen dutenak dira. Biteri Zuaizti eskola publikokoak hauek ere badoaz, zuzen euren ibilbideari hasiera ematera, ikusten duzue antolakuntza aldetik zer nolako lan bikaina ari diren egiten, bai Donostia Kultura Festakeko langile guztiak lantalde bikaina osatzen dute, Donostian barrena egiten diren festa ospakizun guztietan gauzak behar bezala eta txukun atera daitezen, eta noski ikastetxe bakoitzeko arduradunak ere fin asko ibiltzen dira, gaur hemen urrenkerari behar bezala eutxi, lerro zuzenei behar bezala eutxi, eta emozioek gainezka egin ez dezaten eta gauzak behar bezala atera daitezen alegin horretan.
eta dronearen irudia etengabe ikusten dugu eta ez gara ez aspertzen. Donostia hiri zoragarria eta gaur inoiz baino zoragarriagoa irudiok erakusten diguten moduan. Joseba Logarai aurrera. Ikasbide ikastolako bi lagun, zuen izena zeintzu die? Alaitz. Alaitz eta? Unai. Alaitz eta Unai, zuek dotore jantzita eta danborrak eskuta, baina hemen behan zegertatzen da. Beko ja kamerak Aitorrek erakutsi dezaken hau. Zergatik dago zuen ikastetxeko hainbertze danbor geldirik eta lurrean? Komunera joan dira. Ara, harrapatu ditugu. Justu orduantxe etorri da Euskal Telebista zuzeneko egitera. Hori ere egin behar, Joseba. Bai, hori ere bai, eta baimena eskatu dute komunera joateko? Bai. Eman diete. Bai. Vale, zuek egin beharreko egin da dituzue ja? Vale, ongi, zer moduz gaurko danborra, nola doa? Nola doa gaurko danborra da? Ondo. Ondo, gustora zaudete? Bai oso. Bai, zuen arropa, ze arropa da eta zergatik jazten zarete horrela, ikasbide ikastolakoak? Ez dakizuzu? Ba, uste, lehengo orain dela asko jaltzen zirela hemen horrela. Egin omenez, ez da? Bai. Bale, zuek zenbagarren ikastetxea zarete, desfilean? 36. 36 garrenak, orduan pazientzia pixka beharko duzu ez da, atera baino lehen. Bai. Ondo izaneten pasatzen? Bai, oso. Segi danborra jota, Joskarrik asko bikote, Ederki ba, Alaitz eta Unai eta Alaitz ikasbide ikastolako kideak genituen horiek, bakarren bat atera gabe gelditu da, komunera joan dela eta ea Joseba horiekin ikera gero izketaldi labur bat egiteko aukera izaten duzun, penal izateke eta eurentzat horrelako aukera galtzea, eta hementxe ikusten duzue nola pixkanaka aurrera doazen konpainiak kasu honetan iruditan 13garrena dugu, Arantzazko Ama katekesia Atotxa egiako neskamutikoak dira, hauek ere danborra eta upela joz, zuzendaria danborra nagusia zuzenduz, eta gainerako kideak, kantinerak eta laguntzaileak, bide bazterretan bildutako ikusleak agurtuz. Eguerdiko 12 eta 22 minutu dira Jaun Andreok, zuzeneko irudiak, oraintxe Mendiola ikastetxeko kideak, 14garren konpainia osatzen dutenak, eta begira, bide bazter horietan, 3 eta 4 hilaratan jendea pilatuta. Joseba Olagarai, zure alboan ere jendea pilatuta alduzu. Bai, gaur dena pilaketa da, Donostian, behintzat udaletxe inguru honetan, Aitorri ikastolako azuek ez da? Bai. Nik aitortu behar dizuet, nire kapela honek burukomen pixka bat egiten ari dela dagoeneko. Zuek nola dara makizue kapel hori? Ondo? Bai. Ina ematen dizue kapelak? Batzutan, molestatzen du pixka. Pikatzen du gehien esan da. Egia da doktore gaudela, baina molestatzen du, pikatzen du bada pixka dolako, ez da? Herrian bai molestatzen du. Bai, ez da? Herrian bai, pixka bai. Baina haizu, merezi du gaur hola jazteak, ez da? Bai. Bueno, zuen plana gaur zein izan da, goizean esnatu zaretenetik, ona etorri zareten arte, zer egin duzu zuen ikastolakoek, Aitorrekoek? Danborra jo. Gero egongira pixka. Animatu jendea eta jo. Praktikatzen. Zuen izena zein die, azkar? Jone, Garazti, Erin, Bilal. Kuadrilla, eskerrik asko eta segi jotzen, Ongi pasaguna, esango dugu gora Donostia. Venga, bat eta hiru. Eta gora Aitorri ikastola. Ez dago ez, ozenago eta garbiago esateri gora Donostia Jone Garazi, Erik eta Bidalek esan digute Aitorri ikastolako ordezkari horiek, 37garren tokian aterako den konpainia da Aitorri ikastola, eta hortxe ikusten genituen San Luis Lasailekoak, hauek 15garren konpainia osatzen dute, eta pixkanaka utsuneak handitzen ari dira Alderdi Ederreko lorategi honetan, eta begira, udaletxe gainean dago gure dronea, hemengo dorre nagusi hauen gainean, ordularia da azpian dagoen hori, oraintxe 12 eta 24 minutu direla adirazten digu, 6 minutu barru hasiko da, urrezko danbor hori emate ekitaldia, Moriarty etxea izango da, badakizuen moduan 2025garren honetako urrezko danbor hori jasoko duena, egingo dugu bai hartu irtena ekitaldi horretatik, bien bitartean aurrera jarraitzen dugu, gaurko aur danbora da desfile honekin, Maria Reina 16garren konpainia dugu iruditan, hauek ere ikusten duzue hilara zuzen antzekoetan, bakarren bat hor tartean sartuta baldin bada ere, baina lana arduraz egiten guztiak, Raimundo Sarriegiren doinuei etengabe
jarraituz. Hernani kalean barrena doazkego, gogoratu ibilbidea, Donostiako erdigunean barrena ari direla egiten. Askatasunen hiribidera joango dira Hernani kaletik zuzenean, ondoren Urbieta kalea, Prinkalea, Bergara, Iriak ez, eta amaiera berriz, Gipuzkoak plazan emango diote. Eta hortxe esaten genuena barruko irudiak, aster batean emango zaio hasiera, lehen aipatzen genuen moduan, urrezko danborraren emate ekitaldi horri. Eta hementxe, Erain ikastetxeko, Erain Eskibel ikastetxeko ordezkariak ditugu iruditan, hauek hain justu ere 17. konpainia osatzen dute, eta hauek aurten urte hurren berezia dute, 50. urtea dute. Joseba Lagarai aurrera. Bai, hainbertze danbor jotzaile zuzentzea ez da meritu makala, eta ikastola bakoitzak bere ordezkara. Bira, haue dira Maite eta Oian, beira ze elegante, ze finari diren zuzentzen, pixkan hasi gara momentu honetan. Baina, bueno, ea lortzen dugun ikastola honek danborra jotzen jarraitu dezan, eta aldi berean gurekin hitz egin dezaten. Oian, zer modu? Ondo. Baina alda, halako jendetza zuzentzea. Oso polita. Polita, zaila? Ondo balin badakizu ez. Nazu badakizu ondo? Bai. Nola ikasi duzu zuzentzen danborra da bat? Txikitatik gustatu izan zait eta gero osabarekin ere ibili naiz. Osaba danbortzalea da ordua? Bai. Nola erakutsi dizu? Noizean behin izan naiz bere etxeran saiatzera. Wow, eta zuretzat bereze gaur altura horretan egotea, zuzentzea, zer sentitzen duzu? Poza. Poza hundia. Bai. Zei horretan, Aizu Maite, zuretzako ere pozgarria da horre egotea? Bai. Bai. Eta zui nork erakutsi dizu, zuzentzen danborra da bat? Ikusten. Jendea ikusten zuzentzen. Ez baitugu distraituko, segi, ikusezagu, segi. Eskerrik asko Maite hortxe ba. Maite eta Oian, giotasun danborra da zuzentzen. Aitor ikastolako ordezkariak hortxe zuzentzen lanetan, eta hemen berriz, iruditan ikusten ditugun hauek, Jakintza ikastolako neskamutila, eta Donostiako Antigua auzoko ikastola horretako ordezkariak hementxe, 17. toki honetan, eta hor ikusten dugu Noria, Jira eta Bira, zaldiko maldikoa ere, Jira eta Bira, lorategi horretako Belardi eta Loreak ere kolorez, eta batez ere kolorez, gaur hemen bildutako neska mutil hauek. Atxoen zalditeria da oraintxe Altza Herri ikastetxea enplanuan eskaintzen ari zaiguna, hauek 19. konpainia osatzen dute, eta zuzeneko irudiak gira eskaintzen ari gatzaizkizuenak Jaun Andreok 2025. San Sebastian eguneko aur danborra da, 12:28 minutu pasetxo laster batean. Leno aretora egin behar dugu sartu irtena, lehen aipatu dizuegun moduan, minutu barru hasiko baita. Okerrik ezean, urrezko danborraren emate ekitaldi hori. Atxoen zalditeria oraintxe entzun eta ikusten ari garen hau. Hernani kalean aurrera ari dira egiten poliki konpainia guztiak. Herrera ikastetxekoak ditugu hauek 20. konpainia osatzen dute. Herrerarrek Hernani kalean aurrera lehen da biziko metroak egina. Joseba Lagarai aurrera. Baduzu beste norbait alboan, ez da Joseba? Bai, udaletxe barrenera sartu aintzinetik, danbor emate horretara. Bi lagun, zen izenak? Aimara. Kenia. Zenbat urte dituzte zuek? 15 urterekin, ja, esperientzia izango duzu ez da hemen? Bai, bastante. 8 urte ja. 8 urte ja, eta zer moduzkoa da zuentzat San Sebastian egunean danborra jotzea? Zer moduzkoa da zuentzat San Sebastian egunean danborra jotzea? Esperientzia polita eta gogoekin. Oso polita da eta sentimentu bat. Ze ikastetxetako bazarete zuek? Aratzazuko ama ikastola. Aratzazuko amakoak, eta zenbat eta noiztik entxeatu duzue gaurko?
Nien saiatu oso gutxi, entrenamenduak ukiditu dalako, baina, bueno, badakit ikutzen orduan. Ere, gutxi, baina, ja badakigu esperientza daukagulako. Bueno, esperientzia horretaz gozatu, eta eguna zera, bai, mila esker bikote. Bueno, mentxe, pasoa momentuz, udaletxe barrena sartu gaitezken, eta Moriartikoei urrezko danborra nola ematen dieten ikus dezakegun. Ederki, Joseba, Arantzazuko ama Martutene auzoko ikastolako Ainara eta Kenia, eta hementxe, Donostiako udaltxistulari banda, gaurko ekitaldi berezi honen aurrekari entzun dezagun. Hortxe, Leno Aretorako sarbidea, Imanol Pradas lehendakari jauna, Eneko Goia Donostiako alkate jauna, eta hementxe ditugu, Jose Mari Goenaga, Jon Garaño, Moriarti, ekoiztetxeko ordezkariak, bere alaxe gainerako kideak ere hortxe dira. Talde osoa osatzen duten, Xabier Berzosa, Aitor Arregi, eta Asier Atxarekin batera. Eta hau berriz ere irudi orokorra. Noria eta Hernani kalean aurrera, askatasunaren etorbidera bitarteko ibilbide horretan. Eta urrezko danborraren emate ekitaldi horren lehiatilatxoa ere zabali dugu. Zalantzarik gabe ikurrik preziatuena da Donostian ematen den hause. Donostiar hauek Moriartikoek atzo adirazi ziguten, esaten genuen moduan eurentzat ikaragarrizko ohorea dela danbor hori jasotzea. Eta ohorea hemen parte hartzen ari diren eskamutiko hauena ere, Joseba Lagarai aurrera. Bai, eta batzuk nekatutare, bai? Hemengo zalapartan eta saltsoren azpian topatu ditugu Naroa eta Naroa biak eserita, zergatik? Bueno, eske bukaeran beti gotea de pie, nekatzen du. Bai, azkenean jateko eta dena hobetu eserita. Nekatuta ala gosetuta zeundete? Biak. Eta zeiaten duzue patata, mango jazue bat? Bueno, bala, tarteka atxederen hartu behar da, hortaz Imanol, hemen Naroa eta Naroarek izuen ongoa zarete, zeikastetxetakoak? Lanuntziata. Lanuntziatakoa, bueno, atxeden hartuko dugu ere pixka, patata batzu jan bitartean, eta zue jarraitu danborra jotzen, Hala, gero arte. Ederki indar berritu ere indarra dago, Naroa eta Naroarekin batera Joseba zuk ere hartu indarrak, oraindik ere puska baterako lana gelditzen zaigu eta hortxe iruditan genituen ekintza ikastolako bi konpainiak ere, 21 eta 22 konpainiak hain zuzen, ekintzako horiek iruditan ikusi ditugunak eta ikusten ari garenak, hauek ere Donostiako Antigua auzoan kokaturi dagoen ikastolako neskamutikoak dira, eta begira, kale bazterretan jendeak kabitu ezinik ikuskizuna punta-puntakoa da, aur danborra da honek eskaintzen diguna, eta milaka eta milaka dira gaur Donostiako erdiguneko kale nagusietan bildutako ikusleak, eta ez kale bazterretan bakarri, balkoietan ere begira nola dagoen jendea bilduta. Bertako protagonista diren eskamutikoak agurtuz, eta esaten genuena hause da ekintzako bigarren konpainia. Eta Joseba Lagarai, aurrera! Bai, ez dakinik atxeden hartzeko momentuan edo ez, baina mentxe eserita topatu zaituzte guztartzen ari zarete hemen. Itxaroten gure txanda tokatzea zegatik gaude hemen. Itxaroten gure, bai. Danborra jotzea aspertu zarete ala? Bai, asko. Bai. Bai. Batzutat egun oso berezia da, eta bertze batzutat berriz pixka aspergarria ere bai azkenean, ez? Bai, baina divertigarria da zergatik ikusten dituzu ikastola guztiak jotzen eta gustora goten zera. Ninaet, gaixo esan nira Mariz dago gaixorik etxean, eta ezin datorri niri ikustera eta nahi dio gaixo esan. Gaixo, zure izena zein da eta zure amarena zein da? Ni Txaso naiz eta nire ama Tatiana deitzen da. Tia, Tatiana? Tatiana. Bueno, bai, Txaso, Tatianari muxo hondi bat, behaliko digutena muxo bat Tatianari. Venga, Tatiana, osatu zaiez lehen bailen, muxo hondi bat hemendik Donostiako udaletxe aurretik.
Santo Tomas Lizeoko ordezkariak oso okerrezpaldin bagabiltza, hortxe iruditan ikusten ditugun hauek, eta gaur hemen gozatu ederra hartzen ari diran eskamutikoak, eta sentiberetasuna erakutsiz ere bai, itxasok bere amari zuzendutako agur hori, horren erakusgarri senda dalila Tatiana desi hori, guk ere alaxe opa diogu, eta pleno areto barruko irudiak hortxe lehiatilan ikusten ditugu. Burrezko danborremate ekitaldiaren hasiera da, eman aurretiko girotzea ari dira egiten. Remudo sarri egiten doinuak joz, galaz jantzita daude gaur hemen bildutako guztiak. Eta ezin bestela izan, lehen aipatu dizuegu, sari gorena dela urrezko danborra emate hori, eta alakoxe moduan daude atonduta galaz, bai barrualdetik, udaletxea, bai kanpoaldetik ere, eta hiri guztiare alaxe dago, gaur txuri eta urdin eta txuri da nagusi, ikurrinarekin batera, hemen Gipuzkoako hiriburuan Joseba Olagarai baduzu beste norbait alboan, ez da? Santo Tomas Lizeoko konpainietako bat ikusten dugu bitartean. Jon eta Nora hemen ere ondoan, hauek ere zuzendariak, segi jotzen pixka bat, zer erakutsiko du, hemen ere, ja kamerak buelta eman dezake kameralaria gaitorrek begira. Komunera joaten den aur haunitz ari gen ikusten gaur. Ez dakinik ordu luzez aritzeak alakoak sortzen dituen, baina, bueno, probeistuko dugu galdetzeko, bikote, zer moduz zuzendari lanetan? Ondo, bai. Zaila da, larraixa da? Bueno, ondo dago, bai. Non ikasi duzu eta nork erakutsi dizu danborra bat zuzentzen? Ba, nire aita eta eskolako andereñoak. Noiztik ari zareten txeguetan, gaurkoa prestatzeko? Pues hasi ginen por octubres. Bai. Urrian hasi zineten. Bai. Eta ordutik ze, astean behin, astean bi aldiz zenbat? Behin. Astean behin, oso fina zarete orduan zuek, Segi, Raimundo Amadorren doinu ezagun hauek entzun, eta ikusten izaituzte gu nola ari zareten. Hortxe ba, anuntziate ikastetxeko zuzendariak. Sarriegi ez ezagun aztu, Joseba! Jon eta Nora bai, La Anuntziatako ordezkariak, 29. konpainia dira eurek osatzen dutena, eta hauek Deus Xuleko ordezkariak izango ditugu, Santo Tomas Lizeoaren ondoren, hemen ditugu Santo Tomas Lizeoko ordezkariak, hortxe arduradunak ere, hilarak zuzen egon daitezela ziurtatuz. Eta hauek Alemaniar ikastetxeko ordezkariak aipatzen genuen moduan, 25. konpainia. Joseba Olagarai aurrera. Gaur, ipatu dugu, 5.000 aurrek parte hartzen dutela, ari direla, kanpora honetan, eta hori guztiak gobernatzea zerresa, zuzendari ez gain irakaslek ere baduzu hemen zer egina. Egunon, zure izena? Egunon, Leire. Leire, azelan irakasle hona, azaldu guzu zein den gaurko egitasun, nola moldatzen zareten hau guztia behar bezala moldatzeko? Bueno, beste irakasleen laguntzarekin, eta gurasoek ere asko laguntzen dute, aurrek ere ondo portatzen dira, eta bueno, nahiko lantxoa da, baino poz-pozik ibiltzeko eguna. Aurrek ilusioz, poz ez bizi dute, eta irakasleek? Baita ere, pixka bat estresatuak, eguna iritsi arte, baina orain ja pozik eta lasai. Komunera ikasle honit joaten dira, hortaz konturatu gara. Komunera ikasle asko joaten dire. Bai, komunera, eske komunera joaten dira asko. Ura, zumoak eta bar, eta orduan, lagundu behar diegu komunera. Hauze benitu Leire, eskerrik asko eta segizuk ere gozatzen, Eskerrik asko, mila esker. Hortxe genuen Leireren inizialen eipate genuen, ez dutela lan makala, ikastetxetako, konpainietako arduradunek, gaur hemen gauzak tajuz atera daitezen ziurtatzeko,
Eta Zurriola ikastolakoa ditugu hauek. Donostiako Gros auzoan kokaturi dagoen ikastolako ordezkariak, hauek 26. tokien daude kokatuta, eta jadanik, erdia baino gehiago, ibilbidean barrena badoa, aur danborrada honetan, gogora ezagun 45 konpainia direla orotara gaur hemen esku hartzen ari direnak, Zurriola ikastolako neskamutikoak hementxe aurrera doazenak, eta jendeak geroz eta gehiago ari dela pilatuz. Irilarena da oraintxe entzuten ari garen doinua, eta hortxe ikuspegi orokor hori Hernani kalea jendez beteta, bai desfilea osatzen duten neskamutikoekin, eta bai kale bazterretan bildutakoekin ere. Sekulakoa da gaur hemen pizten den ikusmina, eta hauek Elai Enea ikastetxeko ordezkariak dira. Aurtengo berrikuntzaetako bat da hause, geroxago aipatuko dugu. Honen berri, Joseba Lagarai aurrera. Bai, hemen txago da ikusten dugu poliki-poliki goden leku nola ari diren ateratzen Hernani kalera konpainiak, eta poliki-poliki ari den ustutzen udaletxe kanpoko alde hau, gero eta aur gutxiago daude hemen, eta antolatzaileak gaur galtza beten lan, ez da? Bai, lan asko, baina merezi du. Azkenena, egun zoragarria da, eta hemen egotea privilegioa da. Zure izena zein da? Ainhoa. Ainhoa, zu Donostia festakekoa zara, ez da? Bueno, ni Pasaiakoa naiz, baina nire ikastola Donostian dago, eta hau, niretzako da oso egun berezia, polita, eta ilusio handiz izea. Nola antolatzen da 5.000 aur biltzen dituen danborrada bat? Gogo handiz, ilusio handiz, esfortzu handiz, baina azkenean, ikusten ditugunean, haien aurpegiak, haien ilusioa, merezi du. Boza ilusio eta pazientzia puska bat ere bai, ez da? Beharko da. Kiloak eta kiloak, baina bai. Oso lan polita da. Nola doa aurtengo, iguzu balorazio bat momentuz ikusi duzunagatik, 2025ko aur danborra da, zer? Egun ederra, eguraldia, lekua, giroa, guztia, ez dago aitzakirik, dena ondo ateratzen da eta disfrutatu behar dugu. Ainhoa, eskerrik asko. Eskerrik asko eta gora Donosti. Ainhoaren irribarre horrek, aurpegikera horrek, argi eta garbi utzi dugu bai emozioa dela gaur hemen nagusi. Lehen aipatzen genuen, Elai Enea ikastetxea aurtego berrikuntzetako bat dela, eta zergatik berrikuntza? 3 ikastetxek bat egitetik sortutako proiektu berria delako. Donostiako Ibata auzoan kokaturi dago, Manuel Lardizabal ibilbidean, hain justu ere, Larramendi ikastetxea, Jesuitinak ikastetxea eta Santa Teresa ikastetxea bat egitetik sortutako proiektu berria, gaur hemen estrainekoz daukaguna. Hernani kalean barrena abiatu dira bai, esan dugun moduan Elai Eneakoak, eta hauen ostean 28. konpainia osatzen duten Donostiako Salesiar ikastetxeko ordezkariak, hortxe aurreneko kideak, kantinerak, banderadunak, hauek kantinerak bide bazterretako ikuslei agurra luzatuz, eta hasierako metro horietan tokia behar bezala hartuz. Joseba Lagarai aurrera. Hemen txagara, lehenbiziko planuan ikusten dugu. Apa, bikote, agurtu! Agur, agur! Euskal Telebistan gaude zuzenean, Ondo pasa! Agur, kuadrilla! Agur, agur! Hortxe agurrak, eta hemen batzuk esperoan guainik atera gabe. Zuen izenak? Josu, eta Telmo. Bikote, noiz aterako zarete zuek? Ze? Noiz aterako zarete zuek? Azkenetarikoa geaz, 38 zenbakia geha, eta horrendik jende asko falta da. Orduan, itxoitea gelditzen zaigu bakarrik. Nola dara makizue zuek, itxoite hori? Pixkat gogorra, gainera aurreko urte batzuetan ematen zizkiguten bokata batzuk gehiago iraute zutela, oain Madalena batzuk oso ondo daudela, baina gutxio iraute dute. Eta orduan itxaron aldia luzeago aitea, beraz, kostata. Zuek ere handitzen ari zarete, gehiago janen duzue pentsatzen dut, orduan, karo, Madalena txikiagoak eta zuek handiagoak, negozio txarra. Klaro, hola ezin da, guk janari gehiago behar dugu. Hurren urteko antolatzaile eskatuko diogu, ez da, janari pixak eixago itxaron, bintzat azkenekoa zareten ontzat, ez da? Bai, ze azkenean
goxeakin gaude eta geroz eta espertuago azkenean. Nekatuta, pixkaturarekin, eta... Bueno, bizira hauten mentza, baina eguna berezia izango da eta polita zuentzat, ez da? Bai, zer argatu? Eguna berez eta polita, nola bizi duzu gaurko egunazuk? Bueno, ondo gogoakin. Ibiltzegea Donostia osotik jotzen, eta azken finean divertigarria, etortze basea ondo pasatzea da. Gainea ikuste zu jendea ertzetan, eta divertigarria, ondo. Zuretzat? Neri berdin, gainea nire ama betidanik gustatu zaio festa hau, asko emozionatzen da, eta neri ere horrelako zerbait gertatzen zait, eta asko gustatzen zait. Jendea zuen ikastetxea? Arantzazuko ama. Esango du Arantzazuko ama? Venga, bat eta hiru. Hau Arantzazuko ama! Gede asko bikote, hortxe, Arantzazuko amakoak, eta hementxe, gure atzean gure gibilean danborra da. Agur, kuadrilla! Aupa! Txokala! Iepai! Agur! Ederki Josu Olagarai bosteko aluzatuz, hemengo kideei, Josu eta Telmo Martuten auzoko Arantzazuko ama ikastolako kideak genituen, eta lehen planu orokorrak Martutene aldera ere eraman gaitu, eta bere honen atzealdeko Txoritoki eta mendia, Aiako harriak, urrutirago Larrun mendia ere ikusten genuen, gaur zerua erabat garbi dago, iparralderako ikuspegia ere eskaini digu, Uliarekin batera eta berriz ere Donostiara ekarri gaitu geure droneak. Hementxe dugu gaur albistea 2025 honetako San Sebastian egunez, hor ikusten duzue udaletxeko ordulari horretan zuzeneko irudietan ari garela. Gaur hemen 13 minutu besterik ez dira geratzen eguerdiko ordu baterako, eta lehen ikusi duzue Salesiarren konpainia nola pasaden 29. Merigor ikastetxekoak ere 29. konpainiakoak ere ikusi ditugu, eta orain Tatiagoren doinuak ari zaizkigu eskaintzen hor irudita ditugun Axular Lizeoko kideak. Axular, Donostiako Aiete auzoan kokaturik dagoen ikastola, hortxe ikusten duzue. 87 gerozik hementxe parte hartzen. 30. postuan Axular eta Joseba Olagarai baduzu beste norbait alboan, ezta? Bai, hemen gaur denbora osoan dugu norbait denbora guztian, pasa, bikote, zer moz ondo? Egin, Eskerrik asko. Zoratzaileak gurasoa gozertzara? Bai, gurasoa. Gurasoa, gozatu, Guraso, bueno, bikote, zer moduz? Ondo. Ondo. Ongoak zarete, ze ikastetxetakoak eta zuen izena zein da? Nire izena Maili da eta Arantzazuko amatik gatoz. Nina izan handikoa, Arantzazuko aman ikastet. Hernani arrazara? Bai. Aupa, Hernani. Aupa. Zuek nola bizi duzu gaurko eguna? Azkenen da esperientzia poliz bat, zuela honekin zaude familikoki. Azkenean Donostiarak asko disfrutatzeu eta un politia. Zuretzat? Neta da sentimendu bat nun dena piltzegean eskola guztik eta ez da hitzik hori deskribatzeko. Urteko egunik horrena da zuentzat? Ez, baino berezie, oso berezie. Honena esate igual gehitxo da, baino oso ona bai. Bai. Eta gero behin atera eta gero zer egingo duzu, Hoi da familikokin etxen bazkaldu o sozidade baten, o kaletik egon etxadengaketan zuten, o danadarakoa. Ikote eskerrik asko eta ongi pasa. Bai, zubei. Gero arte, agur! Arantzazuko amako Martuteneko ordezkariak, Hernani aldetik etorriak, bai, Goierri aldea ere zuten oso urruti izango horiek Mailik eta lagunak, eta mentxe geure dronea berriz ere hor ari zaigu ikuspegi orokor hori eskaintzen, eta ikuspegi orokor horretatik berriz ere une batetik bestera pleno aretora egin behar dugu sartu irtena, esaten ari garen moduan urrezko danborra emate ekitaldi hori ari baita gauzatzen, eta lasteak izango da une gorena Moriarty etxeko kideek urrezko danbor hori jasoko duten une Axular Lizeoko ikurra duen upelak ari gara hemen ikusten. Hortxe dotore asko jantzita, euren jantzietan ere lizeoaren ikur hori daramate, dominak ere bai, parte hartzeko puruaren erakusgarri diren domina horiek, zaldiko maldikoare hemen txari da, txuri eta urdin eta txuri, jira eta bira, etenik gabe hau ere, Raimundo Sarriegiren doinuak
entzuten ari garen moduan etenik gabe gaur hemen Donostian Raimundo Sarriegi, musikari handia, herriaren taupada, inork gutxik bezain maisuki jaso eta musika bidez adierazteko gaitasuna erakutsi zuen artista handia. Axularreko kideak hementxe, eta Axularrekoak ez, baina beste norbait izango duzu, Joseba Olagarai alboan. Horixekoak dauzkagu hemen, egunon bikote, zer moduz? Ondo. Zuen jazkera ze dotorea den, zergatik zaudete horrela jantzita? Danborra egun aspatzeko. Gustatzen zuen, arropa? Bai. Aspaldiari zarete entxeguetan zuek gaurkoa prestatzen? Bai, bastante. Eta erresa da, zaila da prestaketa? Netzako erresa. Gustagarria, polita? Bai. Izango dugu elkarrekin, haupa horixe? Bai. Bat bita iru. Haupa horixe! Fuertego, bat bita iru. Haupa horixe! Hau da, keimena dutena Joseba, hauek, bai horixe ikastolakoa dira. Donostiako parte zarrean kokaturik dagoen ikastola historikoa, eta begira gaur zen nolako ikuspegia ari zaigun eskaintzen Donostia. Itsasoa urdin, zerua urdin, eguzkia diz-diz, berez dizdira duen hiria argituz. Urgul mendia hortxe dugu, kaia ere bai, gogora ezagun atzo kaian, Kaimingantxo plazan justu ere, aurtengo berrikuntza ezarri genuela, Donostiako udaleko Donostia Kultura Festakek eta Euskal Telebistak egindako akordioaren ondorioz, pantalla erraldoia kokatu genuen, gaur gauean ere hortxe izango da pantalla erraldoi hori, bandera jetxiera ekitaldia, bertatik jarraitu nahi duen ororentzat. Eta hementxe ikusten ditugun hauek, Axularren ondoren, doazen San Patrizio ikastetxe ingeleseko neskamutikoak 31. konpainia osatzen dute. Joseba Olagarai aurrera. Giro ederran gaude, gaur aurrek biztan da ongi pasatzen dutela. Helduek ere bai, ez da? Bai, hemen laguntzen, baina guk ere primeran pasatzen dugu. Laguntzen bezain bertze disfrutatzen, ez da? Bai, gozatzen, gure eguna dare bai. Zuek nongoa zarete eta zein da zuen lana gaur? Gu horixe ikastolakoa gea, eta gure lana da, aurrek danborra da aldan oberen pasatzea eta egoki egitea bueltatxoa. Norrari da hobeto pasatzen, aurrak alduak? Norrari da hobeto pasatzen, aurrak alduak? Helduak hobeto, hombre. Segi hortan eskerrik asko bikote. Segi dantzan, venga. Neskamutikoak bai, gozatu eder hartzen, helduak ere bai, horixeko bi ordezkari horiek erakutsi diguten moduan atxoen zalditeriari gara oraintxe entzuten. Entzun ditzagun Raimundo Sarriegiren doinu eder hauek. San Patrizio ikastetxeko neskamutikoak hemen iruditan atxoen zalditeria doinu hau eskaintzen, eta noski ohiturari jarraituz, konpasa hobetan, makurtuz, ez dute langintza erraza, upela eta danborra aurrean dutela hori egitea, baina gazteak izaki eta belaun harinekoak ere bai, noski. Eta hemen La Asuncioneko neskamutilak ditugu iruditan. La Asunción ikastetxekoak hauek 32. postuan daude kokatuta. Eta lehen aipatu dizuegu Raimundo Sarrieginen doinuak ari garela behin eta berriro aipatzen. Maisuki jakin izan zuen, esan dugun legez, herriaren taupadak bereganatu eta islatzen, eta horixe da gaur San Sebastian
egunaren muina osatzen duen danborradaren zutabeetako bat. Raimundo Sarriegiren doinu eskorta. Josebo Lagarai, aurrera! Raimundo Sarriegi, bai, eskarra lehen zuzendu nauzun. Gure artean, proban agitu gara lantaldean, Raimundo Amador, errandu ez erran, eta azkenean bota dut negabe telebistan markatuko dit Sarriegi jaunak. Bai noski, Joseba, bai noski. Nabilen ari gertatzen zaizkio. Barneko broma hauek azkenean beharrezten lekura llegatzen dire. Nongo azarete, hau azte kuadrilla, nongo azarete zuek? Ibai ikastolakoa. Ibaiko azarete. Nor dakiz zein den danborradaren historia? Danborraren historia da, lehen? Leku pixka bat ikus ezagun. Duela 200 piko urte hemen Donostian gerra bat zeben frantsesak eta inglesen aurka. Tordun, Donostia errezenen, frantsesak eta hori etorri zian danborrekin. Eta Donostiarek hasi zian barrillekin. Eta danborra dortit dator. Izena zein da? Aiert. Aierti txalo hondi bat guztio, mesedez. Venga, denek txalo bat aierti. Ez dakinik ikusten gaituzuen zenbatek dakizuen hain ongi azaltzen danborraren historia haupa Aierte, Eskerrik asko. Ongi pasa kuadrilla, sana jo etxekoei. Agur, agur, agur! Ibai ikastolako Aierten azalpenak, fundamentuz azaldutakoak, eta bentsa ikusten ditugu English Schooleko ordezkariak hauek 33. tokian daude kokatuta, aurrera doazigu apurka-apurka gaurko konpainia guztiak, oraintxe eguerdiko ordu baterako 4 minutu eskas besterik etzaizkigu gelditzen eta lehen genioen moduan, berez San Sebastian egunaren ospakizuna 1587an hiria jasan zuen Izurrete latz horri aurre egiteko San Sebastian santuari otoitz egin eta otoitz horiek emandako fruitu emankor horietatik letorke santuari eskerrak eman zizkion hiriak Izurriteari aurre egiten lagundu zielako eta urtarrilaren 20a data seinalatua da hemen orduzkeroztik hirian, baina aipatzen genuen moduan ospakizunaren egikera urteen poderioz aldatuz joan da, eta aldaketa horietan giltzarri nagusietako bat esaten genuen moduan Raimundo Sarriegiren doinuteria da. Lehenago Donostiar gazte kaskarinak, hemen hirian zauden militarrak inauteri kutsuko imitatze horretatik hasi ziren, militarren ibilera horiek parodiatuz, eta hori gorpuzten joan zen sekulako indarra hartu bitartean Raimundo Sarriegik konposaturiko doinuei esker. 1861 urtean konposatu zuen Raimundo Sarriegi San Sebastian martxa, eta data horretatik aurreragokoak dira gainerako doinuak ere. Iana Irilarena eta Erretreta esate baterako 1882koak dira. Tatiago 2 urte beranduagokoa 1884koa, eta Polka berriz urte bete beranduagokoa 1885koa. Amara Berri ikastetxekoak ditugu hemen. Hauek gogoratu 2 konpainiaz daudela osatuta. Eta Joseba Lagarai, ez dakit alboan beste norbet ezote duzun. Bai, badaukagu bai hemen jende franko, eta ikusten duten hemendik karroza daukagula orga prest. Haupa kuadrilla, egun hone, agurtzen gaituzten. Haupa alkateak eta guztiak esan agurtzeko, eteren gaudela zuzenean. Agurtu, hemen! Ala, kasurik ez dute egiten. Bueno, ez dute gurekin deus jakin nahi. Kaixo, Haupa! Orain bai. Haupa zuek, Ongi pasa, ondo zaudete? Bai, gozatu asko. Bueno, hor daudeia, organ ateratzeko prest, hemen daude, azkena. Zuek izan entzarete, azkenak, ez da, gaurko desfile? Azkeneko horikoak, osea, betik era azkeneko horikoak. Ara, zuek azkenak, eta hori nola gafoa da hori zuentzat? Berritait, osea, niri ikustea eta jazta. Horixeko azarete zuek, ez da? Bueno, beraiek guk azkeneko urtean DBH-en gaude, eta hor azkeneko urtea, eta ondo. Azkena zuen ikastetxea? Manteo eta beste berri.
Teo eta Luberrikoak. Bueno, aspertzen ari zarete, ala gustora zaudete, nola daramazu azkena izate hori? Ez, tren, eta gero ere baita, beste ikastetxetako lagunak eta ikuste ditugu, eta denbora gehiago daukagu hitz egiteko eta horrela. Lagunak egiteko ere balio du gaurko egunak, ala? Bai, batzutan bai, zeren, eta dependen noren ondoan zauden, jende berria ezagutu ezakazu eta horrela. Pozik zaudete ilusioz bizi duzu gaurko eguna? Bai, asko. Eskerrik asko kuadrilla eta jan gabe, bai, esan agur, venga, esan agur jende guztiari, hor dagoela. Agur. Ekarri ditugu kartak jolasteko. Gero hariko gara musean, agur, Imanol. Egoten gera denbora asko itxoiten eta zerbaitekin pixkat divertitzeko aparte tanborra jotzea. Noski, ba. Eta ze jokotan aritzen zarete, ze jolasetan? Karta jokoan zein da? Eskoba eta hiltzaiaren jolasa. Zena den hori. Eta zer gehiagotan, musean badakizue? Bai, musean bai. Zugarri gustatzen musa, gero hariko gara partida bat elkar. Nire aitona zen txapelduna. Musekoa? Jolastuko. Ederki, Joseba. Tratua. Venga, Imanola, jo bai. Eta begira oraitxe gure dronea zen nolako irudiari zaigun eskaintzen, Hementxe izaten dira, ondargaineko artistak, dagokion egunean, askotan egun seinalatuan, horrekin loturiko marrazkiak eginaz, eta gaur nola ez. San Sebastian egunez, hortxe ikusten ditugu, danborjolea eta urketaria. Txugun eta dotore asko egindako marrazkia, hemen Kontxako pasealeko horretan ibilean dabilen orok gozatzeko modukoa, eta geuk ere gure droneari esker gozatu ederra hartzeko modukoa. Artista hundiak gaur hemen Donostian nonai, eta artistak bereziki oraintxe ikusten ari garen hauek, neska mutiko hauek, makina bat entxegu eginak dituzte, gaurko egun honi begira, guztia borobilatera dadin, eta alaxe doakie eguna gozatuz, arduraz gozatuz, ingurukoak gozaraziz, geure gozaraziz, eta geure gozamenak gaur zeun ganatzeko helburuz ari gara, irudiok eskaintzen Jaun Andreok Donostiatik 2025 San Sebastian egun honetan. Aur danborradaren emakizuna oraintxe ikasbideko neskamutikoak ditugu, iruditan 36. konpainia osatzen dute hauek. Ordu bata eta 2 minutu dira, une honetan zuzeneko irudiak esaten ari gintzaizkizuen moduan, aur danborrada gaur une honetan eguerdi parteko protagonista, 45 konpainia aur danborrada honetan eskuartzen ari direnak, 167 alajaina helduen konpainiak. Atzo gauberdian Gaztelu biderekin hasi eta gaur gauberdian Union Artesanakoek amaiera bestari eman bitartean, egun osoan zehar auzo desberdinetan ikusi eta entzuteko moduan izango gara. Donostiako auzo eta gune desberdinetan barreiatuta dabiltza eta ibiliko dira 167 konpainia horiek, erdialdean 32, Antiguan 30, Krosen berriz 25, 26 parte zaharrean, 24, Amara, Loiolako Herriberak eta Morlansen, 20 Altza eta Intxaurrondon, 10 Loiola Egi eta Martutenen, guztira 167. Beraz, gaur Donostiara etortzeko asmorik balin baduzue, non nahi, danborradaren batekin topo egiteko aukera izango duzue. Joseba Olagarai, aurrera! Danborradan badakizue, badirela danborrak eta badirela barrilak. Hemen barrildun bat, hemen danbordun bat, azalduko diguzue zergatik den bakoitza gauza bat edo bestea? Aukeratzen duzu. Ez daudelako danbor gehiago guztientzat. Zer nahi duzu guztiek danborra izan? Ez. Zer nahiago duzu, danborra ala barrila? Barrilla. Danborra. Zuek ze ikastetxetako bazarete eta zuen izena zeintzu dira? Kastola. Eta zuen izenak? Laia. Aiala. Eta orduan, zer da errexagoa jotzeko, barrila ala danborra? Barrilla. Danborra. Bakoitzarentzat gauza bat, eta zergatik da errexagoa jotzea barrila? Txikiagoa delako. Zuretzat? Zaki.
karga handiagoa du ez da barrila. Ze? Karga, pixua handiagoa du, ez da? Bai, hori bai. Ongeri zarete pasatzen? Bai. Esango diogu, venga, guain ari garela agurrak egiten, venga, denak elkarrekin kamerari begira, gramar dugu Euskal Herri osoari, aio, venga. Haupa Donostia, gora San Sebastián, agur, agur! Hori da hori humorea, ume hori daukatena, baita zeuk ere Joseba Lagarai, humore hori zeure ganatuz, eta euren ganatuz eta geure ganatuz, eta adi urrezko danborraren emate ekitaldia, hortxe dugu, Moriartiko kideei, hor besarkadak, une unkigarria zalantzarik gabe, esaten genuen, 2001 geroztik. Eskerrik asko, Jorge. Ekitaliko. Moriartiko kideak genituen hor, Jon Garaño, Xavier Bertzosa, Aitor Arregi, Jose Mari Goenaga eta Asier Atxa. Entzute handiko lanak dituzte eginak, besteak beste handia, Loreak, La Trinchera Infinita filmak, Cristobal Valentziaga telesaila, Lucio dokumentala, eta Marko izan da ekoitzitako azken pelikula hementxe, iruditan, Arantzazuko ama ikastolako ordezkariak, 38. tokian kokatuta daudenak, eta hementxe Kontxako pasealeku honetan, jendea gora eta bera, ea ba, hortxe Moriartikoak, urrezko danbor hori jasotzera doaz, alkate jaunaren, Eneko Goia jaunaren eskutik, hause zalantzarik gabe, irilaren doinuarekin batera, aurtengo une unkigarria, Jon Garañoren eskutara doa urrezko danbor hori, talde osoaren ordezkaritzan, haze unea, hortxe dute eskuartean orain bai, Moriartiko kideek, Jose Mari Goenagak oraintxe jaso du Garañoren eskutik, eta eskuz esku, hortxe doa, urrezko danborra 2025-eko urrezko danborra merezimendu osoz, Donostiako udalak aho batez alaxe erabakita, Moriartiko kideentzat, Jon Garaño, Xavier Bertzosa, Aitor Arregi, Jose Mari Goenaga, eta Asier Atxa. Behondeiela artista handiak dira, sekulakoa da orain artean egin dutena, eta aurrerantzean ere lan handiak egiteko asmotan dira, ziur gaude orain arteko ibilbide hori gutxienik eutsi egingo diotela. Zorionak bada, Euskal Telebistaren izenean Moriartiko kide hauei, irilarena doinuei jarraitu zortxe dantzan, danbor hori jaso duten unean, eta aur danborra dere aurrera doakigu, oraintxe ordua eta 8 minutu ditugu, Arantzazuko ama ikastolakoekin utzi dugu, azken sartu irtena, hementxe Ibai ikastolakoak ikusten ditugu, Lanuntziatakoak ere pasa dira, lehen izan dugu, bai, Ibai ikastolakoekin izketan aritzeko unea, eta hortxe Moriartikoak, txaloak, jaso, eta jaso, ez da ez, nola nahikoa urrezko danbor hori jasotzea, eta jaun Andreok, guk amaiera eman behar dugu gure gaurko saio honi, Joseba Lagarai, eskerrik asko gaur egindako lan bikainagatik. Eskerrik asko zuei bai, hauxe da egoera utxutxik den tanpeteraino beti azena, orain ez da inor ere hemen, azkenekoak hortxe abiatzen ari dira, eta hemendik eginen dugu gure agurra, Plazer hutsa izan da, esker mila guztioi, espero dut guk lanian bezain bertze gozatu izanen duzuela zuek, gure erretransmisioari begira. Ongi izan, aio! Ederki, Joseba Lagarai, gure emankizun honi amaiera eman behar diogu, Horixe ikastola, San Jose ikastetxea, Masorrain ikastola, Intxarrondoko aur danborra da, Arriberri Oleta ikastetxea eta Zamaltzainak falta dira, ibilbidea osatzeko, baina hemenik aurrera internet bidez jarraitzeko aukera izango duzuen nahieran gaurko aur danborra da honi
gelitzen zaion azken atal hori. Gure aldetik, Jaun Andreok, besterik ez irudi ikusgarri honekin amaiera eman behar diogu aur danborradari, baina gogoan izan gaurko San Sebastian egun honen azken hunkigarrien berri ere emango dizuegula, zuzenean Plaza Berritik, Konstituzio Plazatik, Union Artesanak eskainiko digun ikuskizunaren bidez. Ordura arte beraz, Jaun Andreok, egun hona pasa eta gora San Sebastian!